Egun on denoi, eskerrik asko gaur etortzeagatik. Eguraldi zoragarria atera da prentsa horreko hau aurkezteko edo obra aurkezteko. Eta aprobetxatuko dugu, abera izea usten digu ondo entzutea dena, eta gaur aurkezten dugu futboleko edo atletismoko pistako obra berriketa. Obra hau guretzat importantzia asko daka, azkenean ume eta gazte pila bat erabiltzen duelako futbol zelaia, atletismoko pista eta bar, orduan eragina daka herrian, eta onura izango da herrientzako, orduan importantzia asko daka. Aurrekontua da, iaia 850.000 euro inguruan, eta, esan dugun bezala, onartu genuen batzordean aste pasatan, eta aste honetan, ostegunean, onartuko dugu proiektua tokiko gobernu batzarran. Hobeikuntza egongo dira, noski, eta gehienak edo nabarmenak lau izango dira. Bat, eta nabarmena izango da, belarra aldatuko dugu, futbol zelaia aldatuko dugu, eta, futbol zelai berri bat geldituko zaigu. Atletismoko pista ere berrituko dugu, pavimento bigun bat jarriko dugu, erosoagoa izatea korregitea pistan, eta gero, aldatuko dugu ere armariak, gradak, estaliko ditugu, struktura metalika batekin bidez, eta panel sandwichen baten bidez. Cubrirá lo que es toda la grada que tenemos aquí a nuestro lado, que está descubierta, y llegará hasta el pabellón antiguo o lo que es la grada que actualmente está cubierta, ¿no? Quedando todo un espacio conjunto, pues todo mucho más aprovechable y más cubierto los días de malo. Del mismo modo, lo que hacemos es sacar una zona nueva, gune berri bat ateratzen dugu, beroketa egiteko eta bar, eta izango da, izkin batean eta aprobetxatzeko, beroketak egiteko eta estiramentoak egiteko eta bar. Dena ondo joaten bada, datak, nahiko justu gaude, denboraldia, iristen dugu denboraldia berrira kanpo berriarekin, baina, esan dugun bezala proiektua onartu da orain, horrengo bihar pasata onartuko da tokiko gobernu batzarran, plegua aterako dugu urrengo hilabetean, maiatzan aterako dugu, martxoan aterako dugu plegua, konkurtsua kudeatzeko, eta gero, gure asmo izango zen, maiatzan bukaeran, 18 inguruan, obra hastea. Ea lortzen dugu dena joaten bada eta lortzen dugu. Horrekin zen lortu nahi dugu, hori esan dugun bezala, temporada berria hasteakoan, futbol zelai berria egukitzea. Eta futbol zelai ere aldatuko ditugu porteriak, esia jarriko ditugu, bankioak ere aldatuko ditugu, el sistema erriego ere aldatuko dugu, eta bar. Nik uste dut berrituko dugula inguru guztia, eta nik uste dut horrekin bukatzen dugu gutxi gora bera, kiroldegian berrikuntza guztiekin. Bai, traer a recuerdo igual un poco todas las actuaciones que hemos tenido últimamente en cuanto a instalaciones deportivas, ¿no? Y sí que hemos tenido, por ejemplo, en 2022 se renovó el polideportivo entero prácticamente, a falta del campo de fútbol que hacemos ahora. Construimos una pista de Pantrack y una de skatepark también. El año pasado lo que hicimos fue renovar el frontón, lo pintamos completamente, se cambió la iluminación al sistema LED. Queda alguna mejora que todavía implementaremos este año, pero básicamente es lo que se hizo. Y ahora también este año lo que vamos a hacer es poner un parque o una instalación de calistenia aquí delante del polideportivo y una zona deportiva también en el parque de Etxeberri. Eta nik uste dut horrekin gelditzen da, nahiko ondo, nahiko berria a nivel deportivo nahiko amuelatu da. Bai, nabarmen nahi dut la colaboración, azkenean bion artean edo irun artean egin dugu lana, azkenean proiektua bateratzeko, bai korrikalariekin
kontatu egin dugu, azkenean pista atletismo berritzeko eta dena, baina gehiena ukeerekin, ezta? Nire ondan dago Jagoba Ezama, ukeko presidentea, bueno, baita ere Ainhoa Ostolaza, kirol zinegotzia, baina bai nabarmendu nahi dut, edo, bueno, designifikadori, eta eskertu nahi dut ere ukeari ze lan egin dugun urte pasatan osoan, eta proiektu bat eratzeko, ezta? Nik ukeren izenean, ikusita futbol zelai berria eta armailak eta berrikuntza egiten denarekin, udalari eskertu gehien bat, ikustagatik dauden beharrak eta behar horiei kasu edo gogoa izateagatik dena txukun jartzeko eta behar horiei, behar horien deiei esango genuke lan egiteko eta konponketak eta dena txukun jartzeko esan bezala. Gaur egun gutxi gora bera, 300 neska mutil daude herrian futbol zelai inguruan jolasten, eskolatik hasi, senior mailaraino, talde ezberdinak, eta guretzako egia esan, futbol zelai berria, armail berriak, eta egingo dena, denontzako erosotasun handia izango da, eta erosotasun horrekin, egia esan, gazteentzako kirola praktikatu dezaten, baldintzarik txukunenetan, eta uste dut zentzu horretan, pausu bat ematen dela herrian, taldearekiko. Gero bestalde baita ere, komentatu ez dagoela pentsatuta bakarrik, naiz eta garrantzitsuenak izan kirolariak, pentsatuta dagoela herrian baita ere, armailak babesa manda armailei, edo tapatuta, edo estalita, eta horrek ekartzen duenarekin, tabernan estalita izango dugu, eta komodidade horiekin, ulertzen duguna da, jendea gerturatzeko, erasotasun horretan, ambiente txukun bat lortzea, armailetatik, futbol zelaiarekiko, eta elkar lan horretan, bai jokalari, bai ikusle, denak gozatu dezaten instalazio berrietaz, ez? Eta azkenik, animatu herritik kanpo dauden jokalari guztiak, ikusita pixkatxo bat, ze esportzu egiten ari gehan herrian, instalazio berriak izateko, gerturatu ditezela, datorren urtean, taldean jolastera, talde ezberdinetan jolastera, indartuz kluba eta herri indar hori izan dezagun taldean, ez? Eta egia esan, nire partetik beste gauza handirik ez, eskerrik asko udalari, egindako lanarengatik edo egingo den lanarengatik futbol zelai inguruan, eta ilusio eta gogo berriz denboraldia hasteko, espero dugu fetxetan dena egitea eta saiatuko gea laguntzen baita ere horretan, eta haupa uke.